Lanbide heziketa hogeita sei arlo profesional diferentez osatuta dago. Hogeita sei arlo profesional diferente horiek bakoitzak izan dezake bat, hiru, bost ziklo edo bost kurso. Eta ziklo bakoitzak izan dezake 10 bat ikasgai. Honek esan nahi du, guztira, 860 ikasgai diferente egongo direla lanbide heziketan. Kompetentzia digitala bakoitzak bere kompetentzia ikasleak kompetentzia digitalak izango ditu ikasgai bakoitzian. Hau da, diferenteak izango dira danetan. Lanbide heziketan egiten ari dana momentu honetan da kompetentzia digital hauek zeharka landu eta ikasgai guztietarako bai teorikoak izan edo praktikoak izan balioko dutenak 800 ikasgai guztietarako. Horretarako ikaslea jartzen da ikasketen erdian eta ikaslearen irteera profesionala landuko da kompetentzia digitalen bitartez. Ikastetxeak badauka IKT koordinatzaile bat, ikasleari eta irakasleari lagunduko dion, eta irakasleak egingo du tutore papela. Irakasleak lagundu egingo dio ikasleari bere ibilbide ikasketa ibilbidean kompetentzia hauek lortzen. Ikasleak edo lan mundura edo unibertsitatera doienean kompetentzia digitalak ere izango ditu. Zeintzu dira izan behar dituen kompetentzia digitalak? Lanbide heziketak ez du zehazten zeintzuk izango diran kompetentzia digitalak. Europa markoan edade horretan, hau da 16 edo 18 edo 20 urteko edozein herritarrek izan dezaken kompetentzia digital berberak izan behar ditu. Baina argi dago, guri ikastetxetara hasiera baten etorri jaku hasiera baten ordenadoreak, hardwareak, 80. hamarkadan hasi ziren, gero proiektoreak, etorri zitzaigun ere mobilak, etorri da ere internet, informazioa segituan hartu dezakeguna edozein informazioa edozein lekutatik, etorria aldira arlo bakoitzeko softwareak, arlo bakoitzeko makinak edo hardwareak, eta
aurkezpenerako izan dezakegun edozein erreminta edo testuak edo datuak kudeatzerako izan dezakegun edozein erreminta. Gero eta sistema honek leku gehiago hartzen ari da lanbide heziketan. Baina, horretarako lanbide heziketa sistemak ez du jartzen baliabiderik. Sortzen dira, horretarako ikastetxe bakoitzean sortzen dira IKT koordinatzaileak, eta IKT koordinatzaileak aurrera eramateko teknika ere sortzen da. Teknika barruan sortzen da IKT dinamizatzaileak. Beste pertsona bat, nun lagunduko dion pertsona bat. Zer egingo dute pertsona hauek irakaslea eta ikaslea laguntzeko? Arlo bakoitzean, arlo teorikoak baditugu eta arlo praktikoak baditugu, irakasle diferenteak jakin beharko dute zer landu behar duten arlo bakoitzean. Jakiteko arlo bakoitzean teorikoan edo praktikoan zer landu behar duten, IKT koordinatzaileak emango die bide baliabide batzui. Ikastetxeetan gaur egun dauzen baliabideak erabilita, ikusten da datuak informazioa jasotzearena, ikusten da internet erabiltzearena, ikusten da softwaren erabiltzearena, arlo teorikoan edo arlo praktikoan, ere, segun eta arlo profesionaletakoa da, administrazioan erabiliko dute software batzuk, mekanikan beste batzuk, elektrizitatean erabiliko dute beste batzuk. Behar dana da, ikaslea horretan, irakasle bakoitzak jarriko du horren jakitun, eta beste alde batetik aurkezpenak inbiarko ditu, baina horrek gauza orokorra dira. Lehengo metodologiarekin, horrekin, kompetentzia digitalak suposatzen zen aurreratuta edo eginda zeudela. Baina horretaz ez konforme, bai, irakasleak ikusita, lanbide heziketak ikusita, gauzak aldatu egin behar ziela eta nola aurreratzen doazen gauzak ikusita, eta sistema, metodologia, etekin handiko zikloak ezarri ziren martxan. Eta kompetentzia digitalak bat datoz metodologia berri hau ikasleak hartu beharko du pausu batzu jarraituz erronka bitartez ikasleak atera behar du gai bat aurrera. Erronka horrei 10 pausutan egiten da eta bat izaten da informazioa lortu, beste bat proposamenak aurkeztu, beste bat izaten da jarduerak proposatu, beste bat izaten da exekutatu. Ikasleak egin behar dauena da hor, erronka horreik arlo praktikorako o arlo teorikorako berdinak izanik. Erronka horiek aurrera eramateko kompetentzia digital batzuk jarri dira martxan. Kompetentzia digital horreik izango dira teknikak eta IKT dinamizatzaileak eta irakasleak egin duten adostu duten beste ekintza eta ekintza batzuk. Kompetentzia digitalerako marko orokorra hartu da, DIFCON.org hartu da, eta bere 5
esparru 5 dimentsioak hartu dira. Eta dimentsio horreik nola txertatzen diran, aztertzen edo adosten dute IKT koordinatzaileak, teknikakoak eta irakasleak. Gero ikasleari baliabide horrik emateko. Azkenien prozedurak dira. Ikasleak erronken bitartez eta hasi garatzen ari dan momentuan, 5 dimentsioetako arlo hauetako izan dezakegun komunikazioa, edukiak, edo seguridadea, edo ebazpena nola garatu behar duen. Lanbide heziketako ikasle bat, lanbide heziketaratik irteten duenien lan mundura, edo irteten duenien unibertsitatera, edo beste ikasketa batzuk egitera, izango ditu kompetentzia digitalak, erronkan bitartez, da erronketan ikasi duelako, praktikotasun bateaz ikasi duelako. Hor, barruan sartzen dira aurkezpenak, informazioa, kudeatu, seguritatea, orokorra direzenak, dimensio orokorra direzenak dikon hor barruan, baina bebai garatzen dira praktiketarako edo praktikoa direzenak programa diferenteak. Eta arloa, bada administraziokoa, diru kontuak eramateko programa bat erabili beharko dute. Edo mekanikoa bada, CNC programa eta horren hobekuntzak eraman beharko dute. Edo elektrikoa edo automoziokoa bada, elektude eraman beharko dau, edo Audatex ere eraman beharko dau aurrera. Informatikariak, ikasi beharko ditu, gaur egun informatika arloan dauzen gai guztiak. Horrela, metodologia berri honek ematen du erronken bitartez gaur egun dauzen edozein atasa edo edozein ariketa aurrera eramateko eta erabilita kompetentzia edo erabilita guk edo irakasleok markatzen dutzen kompetentzia digitala. Garatzen dira era berean, eta ikaslea joango da unibertsitatera edo lan mundura bere gaitasunekin oinarrituta 5 dimentsio hauetan. Arlo teorikoan egongo da prestatuta, arlo praktikoan eta kompetentzia digitaletan. Esan nahi du, kompetentzia digitalak zeharka jorratzen dira lanbide heziketan, baina bai arlo teorikoan eta arlo praktikoetan garatuta daude.